Gaur egun sare sozialak pilpilan daude. Eta horregatik Donostiko kaleetara gerturatu gara, galdetzeko ia norkedekon, norkestekon, zer eitzen da benarekin eta zer ez. Sare sozialik daukazu? Bai, Instagram hau bat. Orantxe betan, bakarrik Instagram. Ni dakit bat dekozuna eta ez dakizuna zein dan. WhatsApp. WhatsApp, bai. WhatsApp ere sare sozial bat da, sastu. Instagram, Snapchat, eta, TikTok, Twitter, eta jazta. Instagram, Snapchat, eta TikTok. Eta zuk? Instagram eta Twitter. Dakat Instagram, Twitter, WhatsApp eta Birreal. Real? Bai. Hori zertarako da? Egiten duzu konta eta jarretzen zu zure kontaktuak eta egunean behin ateatzen da notifikazio bat eta egin behar duzu argazki bat justu momentu hortan. Ze montatako argazkizik dire? Ez dakit, nik atzon ere pixukiekin High School Musical ikusten. Zertarako erabiltzen dituzue? Sin más denbora pasa. Bai, ni denbora pasa eta lagunekin egoteko komunikaute. Denbora pasatzeko. Adibidez, Twitterra batez be, adibidez telebistan edo beste lekuetan ez dituan gauzak ikusten ditut hor eta pixka bat munduan zegertatzen den, holan, enteratzen naz. Orduen, Twitterra informatzeko erabiltzen duzu? Bai. Ze sare sozial gehiago erabiltzen dituzu informatzeko? Instagram baita ere, badaude nola, orain kontu asko, albiste pintzen dituzte eta hori baita ere jarretzen dut. Eta gero baita ere nire lagunak eta ez dakite eta ospetxo dien jendea baita ere jarretzen dut, baina bai. Aixi denboran erabiltzet, ordu erdi egunean. Zertako kotiatzeko, informatzeko? Kotiatzeko gehien bat. Segun ze aplikazioa TikTok adibidez, aspertutan nagoenen bideo batzuk ikusteko, Instagrame bai, gehiago lagunen historiak ta ikusteko, eta Twitter igual gehiago informatzeko eta hola. En plan, gaur egun gertatzen diren gauzetaz. Informatzeko erabiltzen dituzue? Ez. Ni Twitter batzuten bai, Da honien hiloren bat interesantia. Bai, baina bestela ez. Bestela adibidez, tabernan lan egiten dudanean asteburutan hartzen egunkaria eta pixka bat goitikan ikusten dut, baina poko maz. Gurasokin normalen notizik ikusten, baina gutxi ikusten dituta. Teleberria ikusten duzu. Bale, eta teleberritaz aparte, bestera batera informatzen zara? Ez nahiz bestera batera informatzen. Teleberria ikusten alduzu? Noiz benka bai, saiatzen naiz ikusten, baina eske orain pixu batean nago lagun batzuekin eta orduan hor, ez dut ikusten nire gehiagik. Baina etxean nagoenean nire gurasoekin ikusten dut nire gurasoekin teleberria. Oso gitxitan. Bai, berdin gutxitan. Zuek ikusten dozu, zuek piztuten dozuelako edo etzien ikusten delako? Etxean ikusten delako, bai. Afaltzen bai. Orduan, informatzen zara teleberritik eta Twitterretik. Bai. Forma hau tipo pasetan munduen generalien? Bai, gauzak pasetan dien normalien eta ia nondik ikusten dozu zen horre gauzak. Imotoma eso zer telebistan eta ikusten bot, o bestela Twitter. Hori, mugikorran. Non? Twitter edo interneten sinmaz agertzen direnean, hori. Nahitze bilatzen dozu salbiztiek internetetik? Ez. Agertzen badatzu zen ondo, bestela ez ere? Bai. Bale, bestera bada. Inoiz egin aldituzu iruzkin desegokirik sare sozialetan? Ointxe bertan ez nahi gogoratzen baina agian bai. Baina orokorrean ez. Ez dakit, baina eskenik ez nituzke komentario txarrak egingo. Orduan ez, baina segurazki jende asko bai. Inoiz egin aldizute sare sozialetatik iruzkin desegokiren bat? Ez, inoiz. Ez daukat ohiturarik inolako iruzkin egiteo. Eta zurien dotzuen onoiz iruzkin desegokirik nonok, argazkiren bate gaitzik edo? Ez asko egotzen egia esan. Orduen kotillatzeko erabiltzezu? Bai, gehien bat kotillatzen. Nor kotillatzen dozu? Ezagunak eta... Ezagun, venga. Lagunak. Ez lagunek ez di ezagunek. Gertukok, nola... Ez teu nahi esan, hori neska da mutilen bat eukiko de bortik. Kea. Iruzkin desegokirik sare sozialetan? Ez. Keba, eske ez dut ia ez gotzen. Nik ez. Eta zuk egin duzu noiz bai norbaiti iruzkin desegokirik, famaturen bateri be? Ez, ni eske mes indiferente. Bestien. Ja, berdina. Zero hate, ez da? Bai. Baina gero irakurtzen dituzu horre heitadeko iruzkinek, ez da? Bai, el salseito, bai. Zeito, riko. Baina ikusi dituzu? Bai. Zeintzuk, adibidez? Pertsona famatuei eta asko ikusten dira, baina denetarik. Adibidez zerbait desatsegin egiteagatik, baina baita gorputzagatik eta. Orain dela urte batzuk irea moztu egin nun, neukan supermotz-motza eta jendea gauzak ezaten zidaten. Eta zer egin zenduen horren aurre? Ezer, isildu. Paso. Bai, eske bestera ez nintzen sartuko jokoan. Sare sozialen erruz jendea aurrez aurre ezagutu baino gehiago epaitzen dala? Bai. Zergatiko. Al final está ahí para que todo el mundo juzgue como más fácil y que no tenga su repercusión directo. O sea, no debería ser así, porque no estamos como para juzgar a nadie, simplemente se deberían usar para lo que se deben de usar. Uste duzue sare sozialen erruz jendea gehiago epaitzen dela? Bai, hori bai.
Bai. Zergatik. Pues adibidez, nesken gorputzak eta idealizatuta daude. Eta, pues, editatzen direlako gauzak taula. Bai, nik esagunan berdin. Zu saretan agertzen zaren bezalakoa zarela uste duzu? Nahi dut esan, postureo asko dago sare sozialetan eta bar, baina zu ikusten zara saren modukoa sare sozialetan? Gehienetan bai. Agian momentu txarrak ez dituzu igotzen. Honenetan nik nahi zen bezala aurkezten nahi. Filtro gitzi, orduan. Bai. Nik uste bai, baina eske zatozti ez. Ui! Osa, nik ez da segitetan ez, baina baina eske oin lagun berriz ekinta eta zatozti que no me parezco, pues no sé. Orduan da postureo larra irabiltzen da sola, zu? Nik ez. Sí, a mí el postureo me da igual. Baina me refiero, igoto zozer eta zatozti que no me parezco a mí, orduan, pues no sé. Horrek ez dakiz ezelakoa zaren, zu zera zutakizuna, da punto, ez da? Bai. A ber, eia nok esaten zon ezer, Hombre. Deno nolabait nahi genuen pertsona ipintzen dugu sare sozialetan. Orduan posture hori existitzen da. Bai. Osea, daude nolabait maila batzuk, postureko maila batzuk, baina hori. Osea, nik uste ez daukala izugarrizko postureoa, baina pixka bat beti daukagu. Danok orokorrean. Bai, denok.